Maider, aipatu dugu Gasteizeko Emaize Sexologia Zentroan ari zarela zu. Zer da zuek egiten duzuen lana? Bueno, Emaize Sexologia Zentroak eremu ezberdinetan egiten du lan, bai heziketan, baita formakuntza, helduen formakuntzan, aholkularitza ere egiten dugu, eta terapian ari diren bi kidere baditugu, beraz, eremu zabalean egiten dugu lan. Ikastetxeetan adibidez zuek ere sexualitateari buruzko heziketa ematen duzu, saioak eskaintzen dituzue. Nola hasten da? Nola hasten zara zu ikasle talde badaukazu aurrean? Nola hasten da gaia lantzen bat? Ba, nik askotan erabiltzen dudan lehenengo teknika du izaten da, aurkezpena egiten dutenean, galdetzea izenaz gain, bueno, zerbait gehiago kontatu nahi badute, gustoak edo, eta ze emozio daukaten momentu horretan. Jakin izan dutenean, seksualitatea hitz egingo dugula, ze sentitu duten. Eta zer esaten dute? Askotan lotsa, urduritasuna, batzuk gogotsu daudela edo jakin minaz daudela, baina bueno, lotsa, urduritasuna izaten dira nagusienak, nik esango nuke, eta nazka batzutan ere. Nazka ere, aldez aurretik uste dute nazka emango diela. Egia da gero saioak aurrera junala, sentsazioa gehienetan dela. Uste baino hobe egon gara, ez? Gehienetan horia transmititzen dutena, baina lehenengo momentu horretan lotsa urduritasuna eta nazka batzutan agertzen dira bai. Eta behin askatzen hasten direnean nolako galderak egiten dituzte? Zer jakin nahi dute? Ba, galdera oso anitzak izaten dira, egia esan da adinen arabera ere aldatu egiten dira, baina nik uste holan batzuk aukeratu beharko banitu lehen hezkuntzan galdera asko egiten dira ugalketaren inguruan, eta ugalketaren prozesu horren inguruan, eta DBH-era eta pixkara onditzen doazen inean, asko koitoarekin zer ikusi daukaten galderak, praktika konkretuekin daukaten, zer ikusi daukaten galderak batez ere. Gero, hasten garenean beste gozetaz hitz egiten, hasten dira beste galdera batzuk ateratzen, baina holan lehenengo momentuan nik uste beraiek ere aldez aurretik uste dutela horretaz hitz egingo dugula. Orduan pixkat horren inguruan galdetzen dute eta lanean hasi orduko, ba, bueno, pixkanaka beste gai batzuk joaten dira ateratzen. Eta irakasleekin eta gurasoekin ere aritzen zarete? Bai, egia da, berez, eskola kurrikulunean sexuen heziketa presente dagola, baina gero bakoitzak bere modura egiten du. Orduan ikastetxeen arabera lan egiten dugu bakarrik ikasleekin edo beste eragileekin ere. Gure proposamena beti da eragile guztiekin lan egitea. Ikasleekin saioak egiten ditugu, baina beti saiatzen gara bai familiekin eta bai irakasleagoekin ere formakuntza egiten. Zer, azkenean egunerokotasunean beraiek dira daudenak. Gu pixka parakaidista moduan iristen gara ikastetxetara, ez? Eta irakasleak eta gurasoak ere lotxatzen dira, sentitzen dute, lehen esan duzun emozio saltsa hori? Bai, ez pentsa oso ezberdina denik. Egia da, nik uste guraso batzuk eta irakasle batzuk oso prest daude, eta batzutan lanketa bat egina dara matea, eta orduan, bueno, beste jarrera bat izaten dute ez, irekiagoa edo, baina inoiz formakuntzarik egin ez duenari kostatzen zaio. Baina, bueno, hor ere, juten gara pixkanaka ez, muga horiek gainditzen, eta batez garrantzitsua da konturatzea, azken, ez zinei baldin badute, ezik eta pertsonal bat aldez horretik egin beharrekoa dela. Eta guraso askoi, barkatu mozte, guraso askoi gertatzen zaigu, bai, txikitatik hitz egin behar da aurrekin, baina konturatzerako zure seme alabak 14 edo 15 urte ditu. Bai. Eta nola hasi? Beira, guri familiek askotan egiten diguten galdera bat da, noiz hasi behar gara sexu heziketa egiten. Eta nik beti erantzuten diet, berandu zabiltzate. Galdera hori egiten dugunerako hasia gara. Zeren, gauza bat da, seksualitateaz hitz egin, eta beste gauza bat da, ezi. Eta ezi egiten dugu egunero jaiotzatik alde zaurretik baita, ja, ez? Ordunaldian, ekografia, mutila izango dela, neska izango dela, hasten gara, ja, gauza batzuk prestatzen, orduan, ume hori jaiotzen denerako, badauka ja, bide bat, erdi prez, gero, ba, ez mugagio dugu txego jarriko dizkiogu. Orduan, gauza bat da, seksualitateaz hitz egin, eta beste gauza bat da, eguneroko horretan, zenbat mezu zabaltzen ditugu, askotan konsiente, baina beste askotan inkonsienteki, ez? Bakoitza daukan motxilaren arabera, zer... Pentsatu behar dugu baitere, Ibai agian, zuri galdetuko izut, baina ez hitz egitea bera ere, heziketa bat ematea dela, ez da? Bada,
bada, azkenean omisio badago, esan nahi dute, ez? Edo gaia saiesten dugu, edo ez dakagu baliabiderik, eta igual nahi dugu hitz egin, baino ez dakigu zer aipatu, orduan bada etengabe, da Maiderrek aipatu duena, ez? Etengabe gara eredu eta etengabe gabiltza mezu bat bialtzen. Hitzekin bada ere, edo gorputzarekin, edo omisio horrekin, ez? Eta Maider, helduok gure buruaz gozatzen aldugu? Ba, nik uste askotan begiratzen diegula gazteei pixkat kritika moduan, heldutasunak ematen digun, ez dakit pixkat superioritate, ez dakit nola, nagusitasun... Altare horretatik, ez? Bai, baina benetan ez gaude gorago. Bakoitza dauzkagu gure gabezia, gure beharrak, eta nik uste helduen artean ere oso beharrezkoa dela bakoitza bere burua ezagutzea, ulertzea, onartzea eta maitatzea. Eta hortik, az gaitezke, besteak ezten zen, nik ez baut nire burua onartzen, edo nik ez badakit nola funtzionatzen duen nire gorputza, nola azalduko dion norbaiti. Orduan, nik uste aurre lanketa hori oso beharrezkoa dela helduen artean, bai irakasle, bai guraso, bai komunikabideetan zaudetenak baita ere, edo entrenatzaileak, edo zein ere mutan ari gara mezuak transmititzen, beraz garrantzitsua da lanketa hori egitea aldez aurretik. Eta Ibairire galdetu diogu, baina ze garrantzia du sexuak gure bizitzan? Bueno, ni sexologa moduan uste dut erabatekoa. Azkenean, sexuduna gara, izaki sexuduna gara, eta sexudun izate horretatik juten gara garatzen, juten gara sentitzen, juten gara ulertzen, edo batzutan ikusi nahi ez, beste batzutan ez, pixka gehiago sartzen gara gure barnean, eta sexudun izate horretatik harremantzen gara besteekin. Ezin gara sexudun izan gabe harremandu, sexuduna garelako izatez, beraz, sexua beti dago present. Beste gauza da, praktikak, baina sexua, izatea, identitatea beti dago. Zuk adineko jendearekin ere hitz egiten duzu, gai hauei buruz? Bai, batez ere emakumeekin tokatu izan zait, alduntze hitzaldi eta tailer ezberdinetan, amatasun, aitatasun tailerren batean ere bai, eta emakumezko eta gizonezkoak egon dira. Eta nik uste askotan ez dela inez berdina, gazte eta umeen artean ikusten duguna eta helduen artean ikusten duguna. Zer azkenean, txikiak eta gazteak helduen isla dira. Nunbaitetik ikasten dute, orduan, bai, heldu hori ere kosta egiten zaigu hitz egitea, helduok ere gure begirada nahiko murritza daukagu seksualitatea hitz egiten dugunea, eta gehienetan praktiketara joaten gara, orduan hori da transmititzen duguna ere. Eta azkenean gure helburua, nahiz eta ekintza ezberdinak erabili, batzutan hizkera ezberdina edo, baina helburua beti izango da ulertzea seksualitatea kontzeptu zabalago bat bezala. Harreman erotikoak parte bat izango dira, baina harreman erotikoren bat egiten dugunean oinarri batetik atera edo atera da desio hori, nahi hori edo nundik hartu dugun hori egiteko ideia. Orduan asko dago aldez aurretik lantzeko eta helduen artean nik uste ere ezinbestekoa dela. Etengabe garatzen goaz, sexudunak izatea ez da zerbait estankoa. Dinamikoa da, egunero ari gara ikasten, hemendik hartuta, hemendik esperientzen bidez, orduan hil arte jarraitu beharko genuke nolabait ere alderdi hori lantzen. Eta uste duzu orokorren hirugarren adinekoek desio hori, plazer hori alde batera uzten dutela? Orokorrean? Ba, nik azken bolan tokatzen ari zait nahikotxo batez ere emakumeekin menopausiaren inguruko hitzaldiak eta tailerrak eta egitea. Eta uste dut hor ere badagola estereotipo handi bat, ez? Lehen uste dut bai komentatu duela, ez ben ugalketa edo ugalketako gaitasun hori amaitzen denean badirudi desiorako, plazerrerako eta gaitasuna desagertzen dela eta hori ez da egia. Baina askotan sinestu egiten dugu hori horrela izan behar duela eta gure desioi uko egin aldiegu. Ni zorionez ikusten ari naizena da gero eta argiago ikusten duela jende helduak ere eta adinduak eskubide hori badaukatela, bai desiatzeko, bai gozatzeko, bai harremantzeko, bai maitemintzeko, bai bere gorputzetaz gozatzeko, eta uste dut hor hildo berri bat irekitzen ari dela azken urtetan behintzat emakumezkoen artean. Ez dauketen argi gizonezkoen kasuan berdina gertatzen ari den. Baina emakumeen artean uste dut bai hor ematen ari da aldaketa bat eta uste dut onerako eta ba hori ez. Hil arte
sexudun izate dimentsio hori lantzen jarraitzeko, disfrutatzen jarraitzeko, eta... Bai. Biarre abenduak bat, Give Yesaren aurkako nazioarteko eguna, zen mezu, zabaldu nahi duzuzuk? Bueno, ba, virus hori hor da, hor dagoela, ez? Astu egin dugun ikuste, egon zilea marka batzuk oso presente zegoela jendea oso denbora gutxian bizikalitatea handia galtzen zuelako, bai sintomatea, bai ondorioak fisikoak behintzat gehi ikusten ziren, orduan, bueno, gaia hor zegoen, medikuntzaren laguntzaz, naiz eta ados nagoen Ibairekin batzutan esfortzu handiegia egin, ez dela egin, baina bai lortu dela bizikalitate hori hobetzea, garapena luzatzea edo moteltzea, eta horrek aldi berean ekarri du, naiz eta estigma hor jarraitu zen hori ez da desagertu, bai desagertu dela pixka gure biztatik infekzio hori edo aurrisku hori edo orduan nik uste beste genitalen bidezko beste infekzioekin batera jarraitu behar dugula honetaz ere hitz egiten eta guk sexuen heziketa egiten dugun saioetan eta hitz egiten dugunean honetaz ez dugu bakarrik gibaz hitz egiten baizik eta genitalen bidez transmititu daitezken infekzio horietaz hor daude ugalketa ere hor dago orduan zerbait egiten dugunean, erabakitzen dugunean, informazioarekin erabaki behar dugu, zer egin, zer ez, eta egiten baldin badugu arriskua daukan zerbait, nola egin, benetan gure gorputza, gure burua ondo zaintzeko, eta baita besteena ere. Orduan uste dut, bueno, ba, hor dagoela oraindik ere, ez eta asko betu den giba daukan jendearen bizikalitatea, baina zindu gaztu.